Zaban kiston ikusmina, eta orduan hori dana ambiente hortan eta edade horrekin da, hori izan zen gure lehengo batailua edo. Entzuten genduen orduan modan zauan edo guretzako erakargarria zen fenomeno bat, kanpotik kanpokoa zen edo kanpotik etortzen zena, rock progresibo, rock sinfoniko, musika hura zen gure eredua, ez? Eta orduan gu giro hartan hasi ginen eta estetikarekin hasi ginen egiten gure musika. Gero musika hori indartrabez lehenengo konzeptu hortikan aurrea egiten genduen musika hori gero izango zen itoitzen lehenengo diskuen musika, bera, konposizio berdina dira. Guretzako lana gehien batian zen sortze mailan, jotze mailan baino, taulan baino, jende aurrian baino, gehiago sortze mailan. Eta orduan guretzako izan zen oso instrumento eharra diskoak, posibilitate edukitzea diskoak grabatzeko. Eta orduan hor gure nahiak edo ordanak botatzen genituzten. Disko bakoitzeko kanta bat isa mundu bat da, oso diferentia da. Gure kanta kontuatzen mazai dituzen kantak esan leke oso ezagure diferentia dauzkela, mundu diferentiak, kapitulo diferentiak. Eta guretzako kanta bakoitza zen importantia. De hecho, akoratzen naiz, guretzako gu batzuetan izkutatzen gendun kantak, igual, gupetatzen gendun kantak, igual, esango zera pizkate bereziak eta igual, ez gendun jartzen lehengo kanta bezala, baizik eta igual, bigarreko pizkatolako jokoak egiten gendun, joko artistikoak. Guretzako zen gauza sinisten gendun asko egiten gendun horrekin. Eta orduan zen gehiegi da igual izatea, baina arte obra bat edo musikatikan arutzo, bi epoka garbi. Eta da lengua lotuta dagoena, nik lehen esan izudan rock progresibo, sinfoniko horrekin, lehengo hiru diskuak, lehengo itoitzena, indartrabez itoiz, Ezekiel eta Alkolea, eta gero bigarrengo bat hasten da itoiz, justu itoiz ezagunago egiten den epoka hori da. Geixo, baina formula kantakin, 3 minutu, 4 minutuko kantak hasten egiten, estetika asko ze arruntago, mundu osoan pizkate errazago, entzuten dana eta pizkate hobeto kokatzeko, ez? Eta dia, itoitzen orduan hasten da benetako arrakasta publikoan aurrian, ez? Harritzen naiz jende askoi Ezekiel guza ezagela, eta gaina hartzen dauela gauza propio bezala edo, eta orduan harritzen dago, izan oso berezia. Musika da importantiena, eta orduan musika beak eramaten zaitu eonoa, transportatzen zaitu, eta orduan testuak ere ez da kaolako importantziaik testua izan behar da, guretzako zan laguntzeko zea bat musikari. Orduan esango, euskaraz kantatuko, bai, karo, ondo etorriko zaio, guri musikai ondo etorriko zaio euskaraz kantatzea, baina gu ez ginen hasi kantatzen euskaraz, euskalduna ginelako, ez. Gaur baino gehiago igual, pizkat arrarua zan, berezia zan, ez? Euskaraz kantatzea gauza bat berez biziozuan inglesez kantadana, ez? Baina akoratzen ez ere ni fenomeno horrekin, oso gaztian itzala ere, baita esate bateko Espaini mailan roka hasi zanean roka erderaz kantatzen rarua zala ere. Lehenko inglesez kantatzen zuen jendeak. Netzako artista baten zintzotasuna dago, bere munduarekiko bere ikuspuntua zintzo jarraitzia obra hortan. Eta gerokoak, netzako hori da. Itoitzena izan zen zana potentiena, eta hori izan pizkat bisagrada bezala aldaketa. Ontsen momentuan ez dakatola beharrik ez dakat taulana. Bizitza motza ganez, errepetkatzia ez zait gustatzen, eta orduan bere ala agortzen zait gauza bat. Ez naiz taulako giz persona ez naiz. Akademia oso importantea da ikastea. Musika eskematian bere regla dauzka. Musika egiteko, solfeo edo hainbeste regla da hizkuntza bat bere regla dauzkanak. Egin leke ere musika reglai gabe. Hori da, herriko musika egiten du musika reglai gabe. Ezat belarriz, esate bateako, ez? Garai batean tiklilerek eta bezala guan ja, ez? Beste arte batzutan ez bezala, ligatuen da, pizkat mundu horiek, musikan ez, musika da mundu oso berezia eta batzutan oso itxia. Artearekin
interaktuatzia edo artistiko izatea, ez bakarrik musika izatea bere reglekin, baizik eta artistiko izatea eta komunikatzea, ez? Neri ez galdetzen baie, oantxe bertan ze musika klase edo non dago pixkat etorkizuna. Esango nuke, musika klasika garaikidean. Ezkau gehiegi izatea da igual. Garaiak ez dira oso onak arterako, esango nuke. Lehengo pausuak izaten dira, gero klasikoak izaten dira, lehengo pausuak gauza danetan, ez? Hor, mamitsuenak izaten dira. Eta hor da, lehengo pausu horiek, hor, 70s, 80s, nik esango nuke 60s, 70s gehiago. Hor dago. Zatik, lehengo aldiz gitarra elektrikoak, teklao elektrikoak, bateria, bajo elektrikoa bestera bateko, sonido diferentia da, estetika diferentia da, estetika personalare jazteko, dana diferentia da, baina berria dalako. Eta orduan, indarra hor dago, berria dan hortan, ez? Preparazioa ikarragarria da. Eta musiko honak edo idazle honak eta asko daude. Baina nik ez da ze garai txarrian, ez da garai honena behintzako penia da, porque netzako ez dago gero kalian edo ez dago erantzuna oso garai hartan zauan, esatrateko erantzuna oso direktua zan. Gipuzkoan eta batez ere zona hau, torte zinean da, ez geneukan nolako, ez genuen sentitzen. Edo garbi, batzutan batez garbi, etor zate, baina nungu bazate eta motriko ara, ez da, eta batek esan zen, zuek egan baino bio ezeate, eta jende asko bain gogoratzen da, kuriosoa da, jende asko, egon ginen gu konzertotan asko txikoan edo, izan da. Baina orduan ez gendun sentitzu hola kiston berotasun eta...